Hirurogei urte lotu barik. 60 urte batzen, antolatzen, pentsatzen eta elkar zaintzen. 60 urte dantzatzen, kantatzen, luze berba egiten, entzuten, loitzen eta garbitzen. 60 urte kale ertzetik herrieri tireka eta oraindik ere zutunik eta bizirik diraugu. 1965ean sortu zen Horibai, frankismoak ez du hartutako garailatzetan. Itolarri egoera hartan, larrabetzuarrek zirrikitu bat zulatu eta Horibai elkartea sortu zuten. Euskara eta euskal kulturaren transmisiorako babesgune eta herritarrak antolatzeko ezinbesteko aterpe. Eskerrik asko bereziki zuri, Sabin. Garai hartan, Horibai zen amets ura hezurmamitzen laguntzeagatik. Ordutik, herriaren ezinbesteko zutabe bihurtu da Horibai. Lurrikara guztien epizentro. Ohitura zaharren transmisiorako txoko eta baita ohitura berrien sorleku ere. 60 urtez taupaka iraunduen gaztetxea da gurea. Belaunaldiz belaunaldi formaz aldatzen joan bada ere. Moldaketak izan ditu Horibaik. Antolatzeko modu berriak ekarri dituzte garaian garaiko gazteek. Eta belaunaldi guztiek utzi dute beren arrastoa gaztetxean. Moldaketa horiek guztiek baina, ez dute gure jardunaren muina aldatu. Oraindik ere, larrabetzuarrontzako eskola bat da Horibai. Beste mundu bat posible dela sinisteko leku bat. Beste logika batzuen baitan gauzak egiteko aukera badagoela erakusten duen gaztetxe bat. Baina dena, ez da polita eta samurra izan Horibairen ibilbide. Ezin ditugu gogora ekarri gabe utzi, EAJaren eta Elizaren etxegabetze eta eraiste mehatxuak, baina ez da herriak erakutsitako kemen, antolakuntza eta elkartasuna ere. Irmo defendatu zenuten gaztetxea, eta horri esker dugu gaur egun bizirik Horibai. Horregatik, ospatzeko momentua da hause, baina baita Horibai bezalako espazioen beharra aldarrikatzekoa ere. Azken aldian gaztetxeak jasaten ari diren jazarpen eta erasoen aurrean, logika kapitalistatik kanpo antolatzen diren espazioen beharra aldarrikatu nahi dugu. Dugun mundu gero eta ilunago eta grisago honetan argizpi direlako gora gaztetxe eta gazte asanbladak. Belaunaldi ezberdinetako gazteok batzeko toki bat da Horibai. Kolektiboan pentsatzen ikasteko leku bat. Autogestioaren kulturan hezteko espazio bat. Antolakuntza politikorako eskola bat. Herriko eragile eta norbanakoentzako aterpe bat. Euskara saritzeko gune bat. Euskal Herriko 11 musika talderentzako plaza bat. Herri osoarentzat aisialdi eredu alternatibo bat. Memoria ariketa bat eta zapalkuntzaroren kontra askatzailea izan nahi duen espazio. Baina batez ere, larrabetzuko gazteontzako eta ezain gazteentzako bigarren etxe bat da Horibai. Etorkizunera begiratzeko eta hura imaginatzeko beharrezkoa zaigun aterpe bat. 60 urte denbora asko da, baina era berean hasiera baino ez. Gogoz eta ilusioz ekin diogu aldarrikatzeko, ospatzeko eta birformulatzeko izan nahi duen urte honi. Aipatu dugu aldatuz joan den asanblada dela gurea, eta igartzen dugu aldaketa datorrela, mugimenduak somatzen dugu azken aldian. Kezka, ikuspuntu, interes eta parte hartzeko, modu berriak dakartza dugun asanblada berritu eta indartsuago honek. Horren erakusle, mimoz antolatzen ari garen 2025ko egitaraua. 11 ekintzaz osatua, batzuk betikoak eta beste batzuk bereziak, urteurren ospatzeko beren beregi prestatuak. Horibairi buruzko erakusketa, Horibaituz asteburua, Horibai eguna edota Larrabetzuko gazte eguna besteak beste. Gazte eta ezain gazte. Animatu ekintzetan parte hartzera, gauza berriak proposatzera zein asanbladara batzera. Horibain, pertsona oro baita ondo etorria. Danok egiten dugu Horibai. Gora gaztetxe eta gazte asanbladak!